sasoia, oide sasoia. Bizkarretan ere hortxe egin du korrika. Orain Oianaren langilea da. Oianako langileak daukat hemen kilometroa. Haupa zuek. Oidek eta sasoia. Denak euskararen alde. Hemen gaude. Hemen gaude. Hemen gaude. Euskararen alde. Hemen gaude. Venga, Mario, hartu zukera. Korrika. Txipi-txapa, txipi-txapa. Korrika. Txipi-txapa, txipi-txapa. Hemen. Venga, denak euskararen alde. Hemen gaude. Hemen daukazute. Euskararen aldea inbeste urtez lanean ari dena. Denak euskararen aldupa, oire. Bueno, denak euskararen aldupa zigua. Opa eskola! Etatik, auriztik, baiara euskararen alde, oideketa. Opa Juana, opa Txiber, opa Kontsesi, hizkuntza, euskara, euskal herriko hizkuntza. Opa zuek. Txipi-txapa, txipi-txapa. Txipi-txapa, txipi-txapa. Denak salto! Dana, korrika pizka bat. Egin behar duzutela, euskara. Hemen, gaude. Ez dagoela herri bat hizkuntza gabe, oidek eta sasoia. Gordi gau. Azkeria, orbaiztako olako familia osoa, opa denak, danak, hemen, gaude. Izan dugu askoko korrikalaririk txikiena, opa itza! Ega leire, irrentzuak. Nire zalak hasi zaude. Aribetik etorrita nahikoa da, ez da? Ostra, Eta